Horia kolore alaia da, baina ez da oso gustukoa jendearen zat. Arritzekoa da, neurri batean, ezen horia gizakion bizitzan oinarrizkoak diren bi elementurekin estuki lotua baitago bizi emaile den eguzkiarekin eta aberastasunaren ezaugarri den urrearekin. Bera da, kolore horia alegia, jasotzen duen argia, bai kampo aldera, bai norabide guztietara, gehien izlatzen duena. Gainera, zirkulu kromatikoko kolorerik argiena bera da izadian hainbat mineraletan aurki dezakegu, sufrean eta urrean esaterako. Baita basamortuetako ondar multzo amaigabeetan eta ondartzakoetan ere. Udaren kolorea da nagusiki. Labore helduena, lore eta fruitu askorena, limoiena, sagarrelduena, bananena, Ekialdeko lurraldeetan imperioaren kolorea da. Mendebaldekoetan, zinemaren munduan, zori txarreko kolorea da. Prentsa horia esamoldea, egunkari sentsazionalistak eta kezkagabekoak salatzeko erabili ohi da. Publizitatearen munduan dihardutenen ustez, hori aseak berotasuna eta inspirazioa ematen ditu. Horregatik, jakituriaren kolorea dela esan ohi da. Makina haundi indartsuak margotzeko horia aukeratu ohi da ikusteko erraza delako. izarraren erdian hori asea edo garbia ikus dezakegu. Erditik gorako zerrendan hori argitsuenak kokatu dira, argi gehien daukatenak alegia. Eskuinean, berdearekin eta urdinarekin nahasten den zerrendetan, koloreak hotzagoak dira. Erditik beherako zerrendan, beltzarekin nahasten den zerrendan, tonu berdeskak antzeman daitezke. Ezkerrean, magentarekin eta gorriarekin nahasten den zerrendetan, tonurik beroenak ageri dira. Berdea kolore balioan itza da. Bizitzaren eta lizunaren kolorea da. Berdea kolore osagarrietako bat da. Horia eta urdina nahastuz lortzen da. Baina batez ere naturaren berpistearen kolorea da. Udaberriarena alegia. Burdinaren piritetan aurki dezakegu. Osto, fruitu eta barazki berdeak aurkitzea ez da bat ere zaila. Baina, goitik behera berdeak direnak aurkitzea ez da hain erraza. Batzuk horiarekin nahazten dira, beste batzuk urdinarekin edo morearekin. Tonu hauen sorkuntzan, klorofilak dauka erantzukizun nagusia. Muskerren, sugandilen eta igelen kolorea da. Antzinako Egipton bizi ziren jakintsuek bazekiten ordurako ikusmenarentzat onuragarria zela kolore berdea. Eguzkitik babesteko betaurreko gehienen kristalak berdeak izan dira gaur daino. Gazte naiz heldu bati berde kalifikatzailea eransteak ez dio mesede handirik egiten. gaur edozein gudarostek jantzi berdeak erabiltzen ditu. Iragarki egileen ustez, berdea zerua eta eguzkian nahastearen ondorioz lortutako emaitza da. Itxaropenaren kolorea da. Ebakuntza geletan erabilioi den kolorea ere bada. Bai jantzietan, bai bestelako oialetan. Berdeak lanean diardutenen nekea baretzen du, odolaren kolore gorriaren osagarria baita. Izarraren erdian berdea kokatu dugu. Berdea horia eta urdina erdibanan ahstuz lortzen da. Bertan tonu mordoska ikus dezakegu. Erdialdeko berdea abia puntutzat hartuta egin dira nahasketa guztiak. Goiko adarretako berdeak argiagoak eta alaiagoak dira. Beko adarretako berdeak ostera ilundu egiten dira eta heltzen ari direla ematen du. Zianarekin nahasten den zerrendan tonu akuamarinak agertzen dira eta urdinarekin nahasten den zerrendan Indio eta gogoratzen diguten tonuak